Jorge Azanza, Euskaltel Euskadiko zuzendaria, hau bai egun handia, Euskaltel Euskadi berri bere buelta Euskal Herrian, pozamen. Bai, hala da, oso pozik gaude bertan egotearekin, eta Burgoseten lan politia egin dugu eta hemen jartzen diogun asteari lan bikainaren nota, Zaten genuen bezala, Euskaltel Euskadi berri betzen dago. Denboraldia raroa geratuko da, motza, intensoa, ze musik ikustezu? Badauzkago karrera, baina ikusi behar da egiten diren edo ez? Prestatuta gaude, oso ondo egin dute lan, eta ikusiko da ea dagoena betetzen den, ez? Momentuz taldea Burgosen ikusi dugu telebistan notiziona da, maila ematen nahi gehalako munduko onenen artean, bidea hori izan behar du, ez? Azkenean bakigu irabaztea edo lehiatzea karrera oso zaila dela, eta hor egon gara, Mendiko saria irabazi dugu Gotzerekin, IESLDieten egon gara, eta baita Bizkarra ere atzo honenekin egon zen, ez? Orduan hori da gure maila, ez? Bukatzeko, urteain arraro honetan nola bukatuko zen duke pozarren egia da Euskaltel Euskadi izatea zorioneko gauza badala, baina zein da zure kirol objektiboa urte bukatzeko? Momentuz gaurkoa bertan eta lehiatzea eta ea zer polita egiten dugun getxon, ez? Eskerrik asko eta sortean.